Hirugarren bikoteren adierazpen horiek eta batez ere beren dantza saioa ikusi dugu Izaro, eta orain laugarren bikoteari ongi etorri emateko unea iritsi zaigu ba. Hori da, Azpeititik datorren bikotea da estreinekoz hemen Euskal Herriko dantza txapelketa, baina ez pentsa, badute eta eskarmentua 6 urte bai daramatzate elkarrekin bikote bezala dantzan. Jaso ditzagun, txalo bero batez, Ekain Uzkudun eta Laura Bastila. Horixe izan da bada fantangoa eta harin-harinaz gozatu aurretik, jakin dezagun zertxo bait gehiago soinean daramatzaten jantziei buruz. Ba begira, askotan aipatu izan dugu, atzera begirako begirada horrekin hartu izan dituztela beren jantzietako iturriak, eta gaur ere bi iturri esanguratsu, behin baino gehiagotan aipatu izan ditugu, Maria Eulalia Abaitua eta Felipe Manterola, beren argazkietatik abiatuta ekarri dizkigute gaur ona beren jantzi horiek oraintxe oholtza gainean ditugun dantzariok. Bikote, prest, harin-harinerako, aurrera ba! Danza eretzen